2013an onartu zen berdintasun plana biltzar nagusietan. Eta gaiak oraindik bide luzea egin beharko badu ere, berau errealitatera eramateko, hemen ere hasieran bezala oso gauza zehatzak eskatuko dizkizuegu diskurtzotan galdu ez gaitezen. Zein neurri zehatzak hartuko dituzue urrengo legealdirako? Aipatu hiru eta hasi Xavier Markele bukatu du lenda. Bai, ondo esan duzun bezala, berdintasunaren foru arau hori 2013an eginda lehen aldiz eta Bildu gobernuan dagoela eginda eta hori izan da Bildu bultzatutako egitasmo garrantzitsu bat. Etorkizunean ere, zalantzarik gabe, egiten dugun gauza guztia berdintasunaren ikuspegitik egin beharra daukagu. Baina konkretuki gure kasuan proposatzen ditugun hiru neurri zehatz dira. Bat, emakumeen bizitzaren prekarizazioa gelditu eta baliabideak eskura izan ditzaten bermatu. Hori nola egiten da? Ba, egiten da emakumeek lan egiten duten esparruetan beraien lan baldintzak hobetuz. Hori eginda erresidentzien langileekin, orain ere greban daude, aurreko grebaldian diputazioak eskaintza bat egin zuen langileen emakume hoien lan baldintzak hobetzeko eta diputatuak epaitegietan bukatu zuen adegik salaketa bat jarrita. Kuriosoa da, baina hala gertatu zen, lehen egin dugu eta aurrerantzen ere jarraituko dugu emakumeen bizitzaren prekarizazioa gainditzeko. Zaintza eta etxeko lanen ekonomiak egiten duen ekarpena ere aitortu behar da. Zeren hor dago, ekonomian garrantzi izugarria dun eginkizun bat, lan bat, gure aurrakaso batzutan, adineko jendea, beharra duten jendea zaintzen gehienetan emakumeak ari dira, eta hoien ekarpena ez da behar bezala aitortzen. Eta azkenik, behar bada larriena... Azkenik eta labur? Bai, biolentzia matxistarik gabeko bizitzak bermatu behar dira. Eta biolentzia matxista jasaten duten emakumei gure babes, laguntza eta gertutasun guztia eskainiko diogu orain arte egin dugun bezalaxe. Markel, zeure txanda. Bai, guk azkenean genero berdintasunaren foru arau hori martxan jarri zen legaldi honetan eta onartu zen gainera korretan emago foru batzar nagusietan parte hartzen duten talde guztien parte hartzearekin eta onespenarekin. Beraz, hor egon ziren zuzenketak, egon ziren parte hartzea eta beraz guk gure egiten dugu foru arau hori. Beraz, gure lehenengo neurri izango litzateke aplikatzea hor dauden kontuak eta hor dauden neurri zehatz guztiak. Nik uste dut hor egiten dela urrats bat foru arau guztiak egiten duten bezala, azkenean egiten da ikuspegi orokor bat gero plasmatu realitatean neurri konkretuen eskutik. Beraz, hori izango litzateke gure lehenengo konpromisoa. Bigarrengoa, nik uste dut foru gobernu batek bereganatu behar duela generoaren kontua modu transversalean, ez? Zehar lerrokatu esan bat ematea, eta hori izango litzateke gure bigarren konpromisoa. Euskararen arloa ez delako bakarrik euskara sailean lantzen den kontu bat, baizik sail guztiek hartu behar dute bere gain, eta generoaren kontua, eta azkenean emakume eta gizonezkoen arteko berdintasunaren arlo guzti hori, departamentu guztiek hartu behar dute euren politika publiko guztietan. Hori izango litzateke gure bigarren konpromisoa. Eta hirugarrengoa, guk uste dugu emakume eta gizonezkoen kontu hori, eta azkenean emakumeen eskubideen defentsa hori zenbakietara eramaten dugula. Eta nik uste hori positiboa dela, adibidez hauteskunde zerrandetan. Zenbakiak orekatzen dira eta kopuruak berdintxoa izaten dira, emakumezkoak eta gizonezkoak, eta guk uste dut urrats hori importantea dela. Edozein kasutan guk uste dugu oraindik ere, aginte arloetan eta erakundeetan emakumeen pisu hori zenbakietatik arlo kualitatibora pasatu behar dela. Eta beraz, emakumeek ez dutela bakarrik eduki behar euren pisua zenbakien ikuspegitik, baizik baita ere, arduren arloan geroz eta pisu gehiago eduki behar dutela kualitatiboa. Eta beraz, horretara nioa, orain arte gizonezkoak eduki behar dugu pisu nagusia erabakiek eta erabaki nagusiak eta ardura nagusiak hartzeko momentuan, emakumeen presentzia aroeagotzeko eta indartzeko arlo horretan konpromiso hartzen dugu. Osongi, eta, bueno, tarte txiki bat eskainiko dizuet replikarako, baina txikia. Ez, autokritika bat egiteko, eta bi hori dagokiguna gainea. Esaten dugu, emakumeek erabakietan parte hartze gehiago hartu behar dutela eta bar, baina kasualia ez hemen gaude, bi diputatu nagusi hautagai, eta bi gizonezko gara, ez gara emakumeak.
Baina arlo horretan ikusten dut etorkizunari begira, emakumeek gu behintzat garbi daukagu gure alderdian, daukaten indarra eta daukaten responsabilitatea areagotzen joango dela denborarekin, ez bakarrik tokatzen zaielako, baizik balio dutelako, asko eta asko.